Julen zelaia? Julen iri ondo. Zer moduz? Tokaio, ondo, Bai. ondo. Ondo? Ondo, bai. Aspaldi zure piztia galduta nukan, oinatik egitzot asko ikusten. Ba, bueno, honintzen horrek urtean temporaldia faten, asteburuetan pakoa fatintza lanea eta hola, bai? baina bestela urte asko kanpoineak eta bai. Eta, entre Donosti neonitzen da temporada txiki bat Lisboan bai, baina hemen ja badonoia 5 urte, lau 5 urte. Miarritz eta hemen Getarin. Latinetik datorren Ketaria, Ketaria portu romanoak portu moen erailtzina. Bai hau, bai hegoaldeko Getaria, bai. Bai, Bai hitza hortik hor, Ketaria. Eta zera herri txikitsua, ez? Bai, oso txikina, oso txikina. Hau dok herrixa, atzenien ikusi duen frontoia herriko txiakin, eta hemen 3 taberna, eta gero portuan baixatzen beste pare bat. Oin ez da jeraitxa bitxitza gongo joan, baina ez da hausatik. Turismoa asko hemen Parisekoak eta... Bai, Bai, hemen... Hemen kosta danean, ez? Kosta danean, hori da. Eta batez be, bai, Getari... Bai, Getarin... Zenien euneko 80 geixan etxiak izango dira segundas viviendas oporretakoak eta bai. Eta hemen trenbidea... Handik Parisea eta handik Brinkola. Brinkola, ez da? Brinkola. Ba, oin justu ez ikusten, baina... Olatua hemengo hor urtetzen da pila... Kurioso oso olatu politia da. Bai. Baina gaur ez da urteten, baina bueno, urten dau urrixa bat urten dau. Bai, niko olatu famatua. Kasu surfien ineza? Bai. Azkenan izan flojo, baina bueno, azkenian luna etorrikia Donostin jende asko egiten dagoen bai. Eta Donostik ikona kamixo garra ez, hemen bastante laseixo, hemen leku asko dauz, jente gutxi du, eta... Dan handako olatuak? Bai. Daunean ez, Bai. Eta hori, eta bestela olatu urten da bagan lurrin xamar. Eta bueno, minatiko batzuk etorten dira bai, Bai, Inigo Muarza eta Kuadreakoa eta Inigo Muarza bai. Inigo asko urtetxe hemen olatu bai. Hemen beste olatu famoso bat, Zokoan, ez da? Bai, Belarrakoa. Bai, hori da, baina hori da... udazken negu partien urtengoa da, hori da olatua hundixa, Olatua motorrak indartzeko eta... Bai, Belarrako izena bai. Eta hori urten da, horrepe urten da, estente urrin. Hori sekulartutu? Ez, baina estatutu horrek 7-8 metroako eta 10 da, hola, Beste otra galaxia. Hori hasi muniaintzako eta... Bai, portu zagoetik, airun, txikina hau, Txikina? Bai, oso txikina. Eta arrantzarik eta gau hemen, o...? Bai, baina gutxi, txikina eta etxeakoa eta etxeako eta hogitzak etxeako eta guri betarna egudan hola ekarri izan dozkui. Atun txikinak eta bonito txikinak eta momentuan hartutakoak eta bai. Eta hemen bestela arrantzia bageixo Donibanen. Donibanen loitzunen da Sokoa eta hor bai. Gero Baionaldia me bai. Hemen Getarin da etxekoa, hortxe zeuk portua. Hauze eraikin da, o...? Ba, eraikin kuriosua hok, Ba, eraikin normal ba hok, Bai, etxe bizitzak eta apartamentuak eta hola. Baina... Bai, kurioso oso politia hok. Bai, etxe berriztu zuen gainea, hau. Bai, beste aldeti baxagola bidriera almoan, oso politia. Kaia. Enkantu dago lekuak, Bai, enkantu dago izte baxeak. Asko torten zauna, egotea, o... Pentsaitea, o tranqui egotea, o... Bai, geixo beste alde duntzean, bau ermitea bat beste aldien. Eta geixo ermitea horta, etxetik onduan, eta bai, ona... Lanea famaino neno bainotxo bat hemen, bai ermitea behianan. Ondartza bixe? Ondartza hori da bat, baina bauz beste batzuk bat dutzau. Txikinak eta oso politia bai. Eta...
Duin batzakoi, surfakoak eta lokalak, surfien egiteko. Eta hemen udazken negu partian olatua 2 urteten dira, bat oso potente hauen itxasua hor urteten da, Lesalzion izaneko olatua, eta beste bat hangoa Parlamentia. Parlamentia, oin ezauztaten ermitian izenatik, Parlamentia ermitiatik. Surfien da ez naiz bapea ditua eta baina ikusten dutenez ohikoa da olatuak izena eukila eta ze hori izan duzu jarri itxitxo, Donosti inguruan da, bai, pikuak eta el pico del medio edo el pico del muro edo eta gero askotan Marrokozen dagoen basa bai kanpotarrak jarriteko garai baten jarriteko izenak, ez? Bestela izen originalak beste atzuk izango ziren, baina adibidez Marrokozen entzutu ziren, Anchor Point eta hola, ez? Piko bakoitzari edo olatu bakoitzari izen jarri. Hoi marea altua xauk. Eta bestela plai izango ziren hor bat, hor beste bat. Ermitxe esazten angoixan egon zuan. Gero bidarte gorritxa beharra hok. Paraje polita hau. Bai, Lapurdiko kosti eta Lapurdi iparraldean, ez? Generalian, gutxi ikututa, o ez da gitxo, beste erabaten paisajia, beste erabatekoa eta eraikinak eta polita hau. Jo, pasiboan jarretxiko zuandik eta ermitxa egoko atxuk, ermitxa ikusikoak. Eta rebize, Uraspiko peskan? Bai. Neiko egiten dira, Oso paseo leku polita, ez, hemen? Itxaso estetik. Hau kristalekuak. Eta, abuztuan da hola beteten da, eta... Baina, abuztu honetan betzetxa bain besteako, baina bestela playatan da, lase asko olek ez da, hango playatan da bai, eta betekaek, eta... Dudalarik ikarra begian Dudalarik ikarra begian Eta hemen da hori lehen ezazten ermitia Parlamentia Kaperak, kalostrape, zabala dauka, eta bertan dedikatu ontzia hori esker, eskizuna kanpotik, ere segitzen ezaztezkean. Zeizen raro ermitien dago, ez? Bai, parlamento horti dator pintza. Bilkuraz goikene baina eta ez dize hor estigien dau, eta parlamentia. Eta bai, eta olatu ape izen hori hartuen, parlamentia. Hemen atorkostatik eta hone ditu zeniteko plaia, Lesalzion lehen esaztaten olatu hori, hemen getari hau ja, hemen doni bane. Surfeako lekuena zein? Ziburu zokoa, surfeako zein lekuena, ontxe bertan gauzena, Hau dana Biarritzeaino eta geho Biarritzetik farotik areaka angeluko ondartza horiek, ez? Horrek
Le Graviers da horrek, horre olatu potentia urten dira, hortuakin da, oso potentia urten dira. Ni falotik aralde atxe guztien fate asko, ni mendik kostau askoz behixo nahi dut. Bestia iso industrialagoa, edo, bueno, niko angelutik Baionakoa, ez? Hau etxea, hemengo etxeko gizona dok Pariseko hauea eta baia jubilauta xauk, Eta mendik, ne etxea hor xauk goixan da asko paseienak, goitxasoa, pasiba no gezea. Eta bueno, behin ja berbaiten da bazituan da egualdeko nintzuala, esan itxaten da oinati eta urbixa, loña, danak ezaguta zuan. Bai, danak ezaguta zuan. Bai, mendizalia hok eta dana hango inguruan ezaguta zuak. Koizintzia, bai. Tapeak espiko horrezan Tiroña, Sala, Cantabria ez da Santanderreko olatun bat, bai, olako izena zan. Betxe, kapitaina, herriko alkatia hemen. Bai. Herriko alkatia hemen. Un poulet. Tu te fais suivre. Tu te fais suivre. C'est un journaliste de mon village. Donc il est en train de faire des reportages de tout le monde qui habite ici, là-bas. Pareil. Ciao. Au revoir. Ni irakutziko ztat atxoko bat, nire preferituko bat. Lehen da, hortaz ez dut? Hortazik? Bai, lortenak eta gara honek kaltzetina eta pasaiteko gara honek txarrenak izatik honetako. Jarra, Jarra, Hori Aiako harrixa ikusten duk, harrixa hor. Peñas de Aia eta Jaizkibel. Ez da ikusten duk, hemen behian, hau bidarten duk, bidarten gatzak. Makua eta horri eta jazarri eta tranquilo. Tranquilo, dantxe julen. Askotan torren ez da etxokin eta harrituta, zera etxoken ino beti eta, eta hori, guztia torren da, bai. Hausnarketa. Hausnarketa eta lasei egotea, bai udan, bai neguan be bai, Eurixe espau eta, natorri eta ikusten duk, Bizkaiko kostian ikusten duk. Getariko herrixa, hemendik ondo ikusten duk, Getariko herrixa hemendik edan oso ikusten duk. Lehen arangatzaken, bidarte ikusten isuan, frentien da baina eta isa. Eharra Euskal Herria? Osoak? Bai, eharra Euskal Herria isa. Ontxe isa, zen dukena. Bai, geho leku politik ikustituk kanpo hortete ez daztiz, baina kanpo hortete leku politik ikustituk eta ente egin ez lago leku politik ez Bai. Julena, torriga? Hemen zigor Dakarin etxea burro behando baitu, baina, hor xauk zigortxo, lehenko bizilagun hori haitu. Miarritzen bizilagunan gitzuan, eta haurak etxia egiten ebitzen da, hauran artien da, lagun artien inako etxien zuen bustiz eta lastozko, baina haurak esplikako zego bato, zigorrek eta Karinek. Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Ongi? Eta beha Julen da, No. Sartu etxean. Ja. Gure izan zen astapenean egitea etxe bat, albezain material eta simpleekin, hurbilekoekin, Euskal Herrikoekin eta bar. Eta gero ere bai etxe bat izango zena albezain gutxi energia xautuko zuena.
hau da, gastatuko zuena. Hau da, izan da dila elektrizitate, berogailu eta holakoetan. Eta aur beroa eta bar. Eta orduan egon ginen begiratzen zer egin genezaken eta hola, eta azkenean lagun batek, biti horrek, orain garagarno egilea da, orain bera, arrobio garagarno egiten du, bera, larre soron. Eta garai hartan argina zen. Argina zen garai hartan, eta berak proposatu zigun egitea Lastozko etxea. Guk asmoa genuen kalamuzkoa egitea, astapen batean. Bretañan ezagutu genuen, sistema hori. Eta berarekin hitz eginez, hori Lastozkoa azkenean hautatu genuen. Ezurdura egurrezkoa, zurezkoa. Eta gero, kanpoko pareta guziak Lastozkoak dira. Lastozkoak? Bai, Lastozkoak. Ageri da han. Bai, sarreran hor badago birina bat. Birina bat zidugu hemen. Hor, ageri da barneko paretak direla Lastozkoak. Hori da. Zidugu hori justuki ikusteko. Lastoa bakarrik? Lastoa bakarrik. Lastoa fardo osoak. Eta egiten dena da, nahi balimuzu, lehenik altxatzen da etxea, hau da ezurdura, egurrezko ezurdura guztia muntatzen da, eta gero behin hori egin da, teilaturaino, teilatuatena altxatzen da, eta bakarrik gero egiten dena da paretak eta muntatzen dira. Eta paretak muntatzeko lehenik egiten da, lehenengo lerro bat adreiloekin, eta gero ganetik taulekin, taula batzuk ematen dira, eta aurrazten gira ematen lastofardoak adreiloak izango balira bezala. Eta bi lerro muntatuta gero, beste taula bat ematen da, eta gero sokekin eta tenkatu egiten da dena. Aldiz hemen ikusten da begira. Hemen ikusten da ezurdura nola egina dagoen, etxearen ezurdura guztia, dena lotuta, eta pareta nola dagoen kanpotik, eta hemen ongi ikusten dira lastofardoak, eta lastofardoak behaz emana dira adreiloa bezala, eta 50 zentimetroka gutxi gara bera, baditu sokekin, hemen taulak badaude, eta lotuta daude azpiko beste taula batzuekin, eta beste soka batzuk lotzen dituzte, beti soka taula berdinek beste gaineko taulekin lotzen ditu beste bi lerroak gaineko taula batekin. Eta hori 50 zentimetroko kaulegina da. Eta gero norban hemen badaude eskuadra batzuk ja lotzen dutenak egor horiek lotzen dituztenak ezurdurari. Eta orduan hori egin da gero ja pareta ez da mugitzen. Eta hau da oraindik hau gelditzen zaigun parte bat bukatzeko, bueno, ez dauka presarik, zentak isa guziz, hotza ez da sartzen gehiago, ja lastoak egiten du bere lana egiten ari da, hau da sistema bat egiten dutena, hartu eta lurra hartu eta gero eriekin, eripototxekin eta sartu barruan. Eta hau da teknika bat egiten dena, fijatzeko ja bustina ja lotzeko lastoari, eta gero honen gainetik egiten da bigarren kapa bat ematen. Eta gero ondotik eman daiteke hirugarren bat. Bustina daukan abantaila ere bai da, bustinarekin ez duzu sentitzen hotzaren sensazioa alde batetik. Eta gero etxea berotzen duzunean ere bai, bustinak hartzen du berotasun hori, eta poliki askatzen du. Orduan ematen dio, etxeari ematen dio ere bai inertzia gehiago. Ura berotzeko eguzkiko panelak baditugu, bi eguzki panel, ura berotzen dutenak, eta etxea berotzeko bakarrik, badu bakarrik erretzaile bat. Bai, egorra erabiltzen duen esturfa bat, egor oso gutxi erabiltzen du. Oso fite berotzen da etxea. Biziki ongi isolatua dago, beraz udan freskotasuna mantetzen du eta neguan berotasuna mantetzen du. Gainera egin dugu teilatu belardun bat, landarekin, beraz gainean ere teilatutik izigarri untsa isolatua da. Gaineko partean. Orduan, hemen ere bai altilea daukagu ipinita teilatuan, eta gero gainetik egin duguna da teilatu loreztatu. Gaua da, baina zeratuko gara, nik argituko izan egin.
ikusten, bakago hemen teilatua bera beti ikusten. Bai. Egin dugu landarekin pinita. Honek ekartzen duena ere bai da, bereziki udan landareak eta izateak eta hilatuan babesten dute ere bai berotasunaz. Hau da, landarek normalean, landaren oinarrietan normalean temperatura ez sekulen izaten 30 gradu baino gehiagokoa. Horren edo esan, udan bero egiten duenean eta landareek atxikitzen dute ala ere, ez dute uzten berotasuna sartzen, eta gero hori gehi noa dagoen aislatua ardilearekin, bata bestearekin kontutan hartuta, berotasuna sartzen teilatutik. Jakin ez eta normalean teilazko teilatu batetan, teilak egun udan hartzen dute 70 gradoko temperatura. Orduan, ezberdintasun horrek ere bai laguntzen du txikitzen etxea fresko. Beste berezitasuna elektrizitatearekin egin duguna da, hau dira argia manatzen dutenak. Hau da sistema, mandoena, ez? Eta aldiz, hemen pasatzen da elektrizitatea. Hemen dago 24 voltioetan dago argindarra. Eta aldiz hemen da argindarra normala, erabiltzen dena bonbilak eta erabiltzeko, ez? Eta funda hau egin bai dutena da, berunez estariak daude barrutik, eta horrek egiten duena da onda magnetikoak eta ez dituzten pasatzen. Eta agian ez da egin beharreko galdera, baina gutxorera jakiteko ohiko etxe bat egin edo olako etxe bat egin, kostua? Kostua. Ez dute galdetzen zenbaden, baina zer da, beste baino txikiagoa, hundiagoa? Nik ez dut uste alde handirik dagoen, Gertatzen dena da, olako etxeak eginez, oraindik jendeak ez dauka ohitura eta teknika oraindik ez dago nolarran normalizatua. Orduan edo esan, gaur egun egin da porlanezko etxeak egiten badakigu eta etortzen dira, esakiz tresnerik guztiekin, eta dena altxatzen dute. Gertatzen dena hori astozko etxekin eta olako teknika mekanizatuak edo ez dira egongo. Eta orduan bai galdetzen du eskulan gehiago eta biztan denean eskulan oso zara, ez? Kostua dauka. Eta orduan pixka dut garestiagoa igual bai aterako da. Baina energiarekin aurreztuko duzu, uste eta? Horregatik. Gero beste aldetik ere, beti gure kezkarekin hori ingurumenari buruz, egin dugu ere bai urzikinak tratatzeko, egin dugu landareekin egiten den sistema bat, nola erraten da, fito-operazio garbiketa. Orduan komuna idorrak ditugu, eta urzikinak, beraz, dutxakoa, bainu gelakoa, sukaldeko ura ere, tratatuak dira urzikin horiek landaren bidez. Beraz, joten dira kanpora, eta han badira 5 untzi ezberdinak, 5 landare mota ezberdinekin, eta landare bakotsak garbitzen du ura. Eta ateratzen den ura garbia da. Garbia zertan erabiltzeko? Naturan izateko hori. Baina garbi usten duzu. Bai, hori da. Ez gira lotuak sare publikoarekin edo... Bai, helburua zen ardura hau da, guk zikintzen dugun edo gure zikinen albezain bat bederen guk zikintzen dugunaren bai tratatzea edo... Hormendia, baserritan bezala. Jendeak pentsatzen du, hemen zer da, ari zarete arra berritzen baserria? Bai, hori da, berria da etxea, egia eduritzen duela baserri zarroa. Horra, hori da, komunidorrak, eta hemen daukagu hor egiten dugu, eta pixa hor egiten dugu, eta garajean badaukagu untzi bat, eta untzi bat filtro batekin, horren pixa joango da fitoepurazio sistemara, nahasiko da beste dutxako eta sukaldeko urekin, eta hortik garbitzen da, eta gizoz pixak elikatzen du landareak, berezik gane hor disolbitua dago urarekin, horren ez du erreko,
eta kaka gelditzen da behan, eta badakau ventilazio sistema bat, aurrasteko konpostatzen kaka. Eta gero, urtero kentzen dugu, eta kanpoan utzi bukatzen konpostatzen. Eta gero hori ere bai baliatzen aldugu gero baratzean, baina hori helburua da, azkenean guk ez dugu ezer botatzen, ez dugu ezer ematen beste kuda izaten, guk kudatzen dugu gurea. Zorionak, zoriontzeko moduko gauza. Eta, pozik geratu zarete emaitzarekin? Bai, gure helburua lortu dugu. Energia asko gastatu dugu, denbora hainitz izan da, 3 urte eta erdi pasatu ditugu hortan, baina oso pozik gaude. Gure kabia egin. Ez dago bukatu horreinik, ikusten honen baitu egiteko. Euriko ura errekuperatu, tratatu, edangarria bilakatzeko, badira sistemak, ez duguna eman, no? Eta argi indarra ere mailan, nahi genuke produzitu gurea eta erabili bakarrik duguna. Baina hori ere etorriko da. Hala. Bueno, Julen, hola despedikoa. Bai, zigor dakarin, behan familixeekin, euran familixeekin, Zuri eskerrak. Benetan mila esker, lagunketietik gaur, apura de zauketan, getaria, eta... Plazerrekin. Eta... Orain izagutzen duzu bidea? Bai. Etxe irikia dago. Itu eskerra zuri, bestela nintzen torreko etxea. Beti ondo xoko lehen etxea tortea. Eskerrik asko iri eta eskerrik asko zui bioi. Eta bestea da arte. Mila esker, Hala. Aio!